Haundi da Lukas zeuzapaina? Ole bildu, ole, ole, ole. Ongi etorri Oñatiko herri eguneko gazta txapelketara. Aurten, 5 gazta iritsi dira finalera. Adi egon epaileen azalpenei. Lehenengo gaztaia aurreko urteko irabazlea. Gezaltzakoa. Hostia, ¿dónde? Zinik etxakoan, zeimeni? Ez que, zela inen txapuza hori. Putan gara gatuok. Hori ez, bestia. Zein, hau? Ire urte betetzeko marrazkiza? Ez, hori ez, sudurra, hombre. Sudurra, joder, sudurra. Haundi, baina hau zelan punto bizka. Ba, ik disimulauta kopixa borrekoe. Adi guztiok, urrengo gazta txarkoaren bestaldetik dator. Eta da... Al oeste en Filadelfia, crecía y vivía... Zedok, listo. Eta zuekin, 3. finalista. Borobila, Babibel. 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 Sabil, pasala kendu bitxak. Ba, total. Urrengo gaztaia, nere altzuen probako zai. Tetilla gazta. I just want them bad boys, bad boys, bad. I just want them bad boys, bad boys, bad boys. Eta bukaketako, arrasateko gaztai birrindua. Amar! Hau bai hona hau, amar!